antolatzeko modu berri bat. Garai bat, nitzen ziren gauzak modu komunitarioen, gaur berriro modu komunitarioen itxeko proposamen badi. Hendian pertsonen herritarren ahalduntzia eta proposatzen dau, behetik gorako egitasmo bat, lekuan lekuko beharrei, lekuan lekuko baliabideekin erantzuteko. Eta herritarrek erabakitzen daue, zer zeintzu dien euren behar ondixenak, eta zer baliabideekin erantzuten jakien behar horren. Eta apurka-apurka buru jabetzarantz joateko ideiakin. Energia berriztagarrien komunitateetan, komunitatea da parte zailena. Eta hor jarri bida azpimarra. Horregatik da, pertsonen arteko erlazioen zentrue jartira oso importantia. Beti goraku dela, oso parte hartzaile eta demokratikue. Eta berez, Europako zuzentarako esaten da binagatik, entitate juridikoa sortu behar da, bezala ezin ja esan energia komunitate bat danik. Entitate juridiko hori izan lehike elkartia, izan lehike kooperatiba, printzipioz, Europako zuzentarako energia komunitate jartzen duzien baldintzak, entitate juridikotan behitu ezkero, SA batek ez dago beteten, komunitatearen ez batek ez dago beteten, elkarte batek nahiko ondo betete ditu, eta kooperatiba batek oso ondo betete ditu. Horregatik gu behintzat, gure proposamena izaten da, energia komunitate bat eratzen danien, albada behintzat, kooperatiba forman eratzie. Zeintzu parte hartzen dauek energia komunitate hortan, kooperatiba edo elkarte hortan, bertako pertsona fisiko, juridiko, publiko eta pribauek, izan, antzulan bat eratuko balitz, antzulako herritarrentzat, merkatarixentzat, elkartientzat, enpresa txiki eta ertainentzat, enpresa hundixiei epur bat muga jartzen jaki. Bat ez be, enpresa hundi eta energetiko baldin badie, horreik energia komunitateetan parte hartzie oso mugatu eduki behar deukie. Botere hundixie daukielako, jakintza hundixie daukielako, eta epur bat geixegi eragiteko arrisku egongo ditzakelako. Orduan, berez, herritarrek gobernatu bide horien zerbait da. Eta instituzio epe, udalak, adibidez, parte hartu leukie eta parte hartzie bultzatu bida. Udalek adibidez, herritarrentzat gertuen dagoen instituzio izen da, konfiantza muten dau, udal bat baldin badau, energia komunitateko bazkide, herritarrek esan, udala baldin badau, honek, pur bat, babesa dauko eta konfiantza pur bat gixen muten dau, ez? Eta hori, onerako izaten da, eta gero udalak, izan lehikie, baliabideak emongo dituenak energia komunitate horrek aurrera ikeko, lokalak, edo teiatuak, edo baliabide pertsonalak, teknikarixak jarteko, edo basuek, edo, udalek daukie baliabideek, energia komunitatearen eskura ekini leikenak. Orduan hori, pertsona fisiko, juridiko, publiko eta pribauen dako, energia sektorian aktibitzeko, ez bakarrik autokonsumo partekatua, gauza askoz begeixo daz, ez bakarrik arginjarra be oso energiako parte txiki bada, eneko 25 da arginjarra. Beste eneko 75 gaur egun arginjarra ez dan energia vektoriekin beteten du. Energia fosila diela, beste gauza asko daz, ez? Kontu da, eta birgaitzi eta mugikortasune, eta kontsumo murrizketa, eta efizientzia, gauza asko landu leike energia komunitate batetik. Eta guzti hori zetarako itzen da, onura ekonomikoak, sozialak eta ingurumenekoak emuteko. Eta nik esan dut, eta ingurumenekoak. Lekuotzan edo jartzen dau, ni itxa guztetan hori. Edo irurak emuten die, edo hau ez da energia komunitate bat. Onura ekonomikoak emongo ditu, bertako baliabidekin, bertako beharrei erantzuten baldin bajake, kanpora askoz beridu gutxi joango da. Buru jabetza lantzen bada, bertako ekonomiei movimentu guten jako. Bertako ekonomiei movimentu guten bajako, lanpostu bez sortuko die. Eta hau erandu hau, energia komunitate horrepe, langile kontatuko ditu, orduen, onura ekonomikue. Eta horrez aparte, iken dituen proiektuekin, energia komunitateko bazkidiei, aurrezpenak, sortuko utzie, adibidez autokontsumo partekatu baten, edo beste edozelako proiektuetan, printzipioz, bazkidientzat, erabiltzaileentzat aurrezpenak planteuko die, printzipioz. Baina igual ez beti. Onura sozialak zeatik, energia komunitate bat martxan azten danien, talde motor bat jartzen da martxan, eratu horretik lanketa batzuk inbidi eta talde motor hori, zeu moduko talde bat izan leike, elkarrekin igual lanien batzuk intzozue, beste batzuk ez, batzuk ezautuko zu, beste batzuk ez, eta komunitate zena lantzen da eta koezinue lantzen da, onura soziala. Eta Europako zentralak izaten dagoen beste gauza bat, koezinue aparte, inklusinue dela handu bidala. Horrez esan gure dau. Egoera zaurgarri zein dauzen, edo gizartetik apur bat apartaute dauzenak,
komunidadeko bazkide izateko, komunidadeko partatze izateko, errexea izen bida. Eskuragarri indi jakie. Eta euretaz, eurak kontutan eduki behar ditugu. Eurentzako proiektuen be, inbiardia. Orduan, inklusio be lantzen da. Onura soziala. Eta ingurumeneko onurak, kontsumo murrizketa lantzen bada, murrizketa da, eraginik ez daukon bakarra, berriztagarrizikin erantzuten baldin bajako, eta bertakuekin, kanpotik etortzen da nahi konparauta, ingurumenen dako, onura bat izango da printzipioz, baina iken dagoen edozer gauzak eragin dauko, hori bat dizu. Zerbait sortzeko iken bau, mateixala bidie, eta eragin bat eukiko dago. Ez daukona eragin da murriztiak. Eta energia komunidariak kontsumo murrizketan, ibilbidea ondizie, lagundu leikie herritxarra ibilbide horretan. Eta, onura finantziruek edo ez dauki lekurik hemen. Europako zentrako esaten dabe, irabazi asmori bariku izen bidala energia komunidade hori. Horregatik, elkartik irabazi asmori barikoa eta kooperatibak irabazi asmori bokaz dire, Espainian sortu dien energia komunidade danak. Euskal Herrixen bebai eta Espainian bebai, danak. Naiz eta Repsolek sortzen da biena, edo elkarte bada, edo kooperatiba bada, irabazi asmori barikoa. Igual, beste batzuk irabazten dabiz, baina energia komunidadiek ez die euren bazkidien dividendu sortzeko, ez da dividendu. Hori importantia da. Europako zentralek esan egiten daue, eta hori bete egiten daue danek. Beste batzuk igual aprobetxau lehiki, baina printzipioz energia komunidadiek ez die inorra berazteko. Aurrezteko bai, onura komuniko bat lortzeko bai, baina ez poltsiku beteteko. Laburrien, herritarra, merkatarixak, elkartiak, udala, enpresa txikinak eta ertainak danok elkarrekin, energian bueltan du. Proiektu egitzeko, ingurumen, gizarte eta ekonomikako onurak egitzeko. Eta onura finantzieruek ez dauki lekurik. Europako zuzentar hauetan, aipatzen ditue holan kontzeptu batzuk, eta laburrien baten bat errepikatzen got, baina besteren bat aipatuko. Hurbiltasunari buruz itzen dago berba. Hurbiltasunak, guke nahazten dan asko energia komunidade eta autokontsumo partekatua, emuten dau energia komunidade 2 kilometro bueltan egon bidiela. Eta ez, Europako zentrako izan dago hurbiltekuak izen bidiela. Leku batzutan, baiara oso bat indau energia komunidade. Sakanan, Lea Ibarran, baiara oso da energia komunidade bat. Bueno, guk ulertzen duguena da, izaera komunitaixua, zena komunitaixua landu leiken leku baten, hortxe komunidade bat sortu leikela. Antzolak tamaina politxe dauko komunidade bakarra egiteko. Bergara bakarra dauko. Eta bergaran be, izaera komunitaixua landu daue, eta bergararako energia komunidade bat planteau daue. Dalgetan beste bat, Elorrixen beste bat, orduen, printzipioz, hori, herri tamaina batek baldintzatu leike, energia komunidade bakar batekin eiku izetia. Baina igual, horretxe txikine ixe baldin bada, sinergia lantzeko da igual, herri bat baino gehiago batu leike. Baina, adibidez, Goierrin, itxasonton sortu zen, Itxarroen Goierri esorako asmuekin dabil, eta Lea Ibarrakuek, bosterri, eta, hurbiltasun horrek, ez gaitzala nahaztu autokosumo partekatuko distantzia horrekin. Gero, autokosumo buruz berba ingo. Hurbiltasun horrek, iten dagoen beste gauza bada, batzen da, despopulazioa aurre iteko bide bada. Nun dauz baliabideak? Jende asko konzentrota bizidan lekuetan, baliabide asko ez, askoz be baliabide gehiago daz, purba jendie banatuta dagoen lekuetan. Adibidez, Araban, daukie biomasa, gaineran, jabetza publikoko biomasa mordo bat daukie. Gipuzkoan biomasa asko dauko, baina jabetza pribau da. Orduen hor, baina eremu ruraleko energia komunidadiek daukie askoz be baliabide energetiko gehiago, eta eremu ruralera jendie aktibidade ekonomiko sortzen bada horren bueltan, eremu ruralera jende gehiago izango da bizitzen da despopulazioan kontra fan. Forma juridikoena aipatu dut, elkarte edo kooperatiba izen bidala, irabazez barikoa, parte artean hitza, demokratikoa, kontrol eraginkorra, herritarrek eduki bidaude boterie hor. Beste norbaitek boterie baldin badauko konzentraute, hori ez da energia komunidadea. Buru jabetza landu bida, pertsonen ahalduntzia, kontsumo jasankar eta efizientzia landu bida, fakturen aurrezpena, guk esaten duguena da, energia komunidadiek gehienak azten dira autokontsumo partekatu batekin. Baina hor, nobaitxe plaka jarri bide, eta nobaitxe dirua jarri bida,
Baina askoz diru gehiago aurreztu lehik diru gutxiokin aholkularitza bulego batekin. Badakizu, komunidade jarri doala pertsona bat, eta herri zerri baten dela, uste dut antzulan bedo zuela, eta pertsona horren gana fan, eta zuen fakturekin fan, eta arek esaten dut zuenakin, aurreztu lehik, kasu askotan, ez beti, baina kasu askotan, plaka batzukin baino gehiago. Eta, bueno, inklusioa aipatu dutena, pertsona egoera zaurgarri dauzen pertsonen defentsan, eta olakuek. Eta energia komunidade baten, eratze prozesue definitzeko eta apur bat azaltzeko eta gida bat ingauen, bere momentuen, dela 3 bat urte edo, eta gida horren apur bat parte importantienak edo aipatzeko edo eskatu izti, eta hemen laburtzen da dana, eta gero apur bat sakonduko, baina guk egiten duguena da, hau 4 partetan banatu. Antzuela energia komunidade bat eratzeko eratzeko prozesu nengo bagina, nengo ginake, hemen txe. Interesa daukien pertsonak identifiketan. Hemen txe, aberre zein dauku interesa, besteleko batzutan, prozesu abiatu horretik udala izatzen daue. Udala izatzen daue. Badau jendia. Eta, bueno, endigun italdi pare bat, eta jendien bizti hartuko, kontaktuek hartuko, eta kontaktuek hartu eta jendien interesak ikusitxe, itzaldi pare batekin, olako itzaldi batekin, da faktura tailer batekin edo, bueno, badauko 8 lagun, abiatu ingo bare. Orduan pasako gineke, bigarren pasea. Eta bigarren pasian, bigarren da 3. artien, horregatik dago fletxe bat atzera, egoten da, 8 bat bilera edo, eta 8 bilera horreitzen zeitzen da. Pertsona horrek, talde motorren da zen pertsona horrek, formau, ahaldun du. Zetako, gero euren artien, diskusinuak egoten dienien, danok parte hartu alizeteko, danok jakintza minimo bat epitzeko. Inok espadak, batzuk espaldin badakixe, izaera juridikoan bueltan edo proiektuen bueltan, bakoitzak bere eritixen muteko, kapazite edukitzeko, jakintza minimo bat hartu dira. Orduen, itxen die, bilera batzuk, hasiera baten, nahiko formatibuek, baina koezinue lantzeko bebai, elkarrez auketako eta ariketak inaz, eta momentu jakin baten esaten da, justen du, bueno, ja, badau jakintza minimo bat, badau lanerako gogue, eta 2. fasera pasako gineke lantaldeka banatuz. 3 lantaldeta banatzen ditugu, lantalde juridiko administratiboa hasiera baten batez estatutuen bueltan eztabaidatuko dauena, osartuko dauena. Proiektuen lantaldia, ze proiektu, ze behar da, ze baliabide da zen horren bueltan apur bat aztertu, eta benga, lehenengo proiektua zein izango da. Horren bueltan ingo dauen taldia, eta komunikazio komunitate lantaldia. Lantalde horrekingo dauena da, komunitatean koezinue landu, komunitatea zaindu, eta aldi berian, batzarrak organizau, batzarrak zaindu, eta herritarren gana zela heldu pentsau. Zeko momentu joat baten, eratu ingo da kooperatibia, lehenengo 10-20 bazkidiekin, baina gero, bazkide gehiago biharko dira, eta herrizia esplika hon biharko jako, eta hori komunikazio lantaldeak egiten du. Eta 3 lantalde horreik, euren etxeko lanak ingedaukien pastan gare 2. fasera, eta ja hor, goiener, apur bat, atzerako ze bat itzen egoten da, eta esan da, bueno, gugoro zuen erako hemenkaz, galderak erantzuteko, zuen zalantzak argitzeko, baina ja zeu ez gabuz, eratuko zuen kooperatibie, edo elkartie, bankuen kontu ezabalduta, notarixara panda, estatutu, gauza guzti horrekin ja. Eta 4. fasera, 4. fasi pastan denin, denatzen danien, goienerrek eskaintzen dagoen, bera horrekontu izaten da, urrengo 2 hilabetietan hor gauz, behar da zuen erako, baina ja ez gare lekuetara faten eurekin lanera, ez. Ja lanien eura dabiz bakarrik, eta zalantza daukinien, edo proiektu jakinen baten biderantasuna aztertu bidanien, edo danadalakuen, horien ez lagundu zeikie. Eta hori da apur bat prozesua. Eratzen danien, bazkiriak zentruen daz, batez be, erabiltzaileek eukiko daue, erabiltzaile herritarrek eukiko daue boteria. Horre hon bida funtsa. 150 gora, normalien 160 boteria, estatutuetan jartzen da erabiltzaileetan. Eta gero estatutuetan ipintzen da, beste bazkide aukera batzuk, lekuan leku, bakoitzak erabakitzen dau, estatutu horretan ipini edo ez. Langileak, hasiera baten ez da eukiko, baina etorkizun baten langileak eukial izeteko estatutuetan jartzea komen izaten da. Bazkide laguntzaileak, udalai adibidez, bazkide izateko aukera emateko, figura egokixena laguntzaile da. Nesta, erabiltzaile be, izan leiken.
Elorrixon adibidez, udalak bazkide erabiltze izateko borondati eta bazkide erabiltze egin da. Eta gero, kooperatiba mixta baldin bada, eta mixta zeatik esaten du, inbertsoriak engo dielako, eta horrek ez die hain kooperatibistak edo. Kooperatiba mixta zer lan ez dakizu emantzat, kooperatiba mixta bada, boterian parte bat inbertsori imuten jako, kasu gehienetan mixta ipinirenetan 10% adibidez, eta inbertsorien artien ez da bazkide bat, boto bat, da hainbeste diru daukot, hainbeste boto daukot. Euren 10%, baina hainbeste diru daukot, hainbeste boto daukot. 90% bazkide erabiltzaile, langile eta laguntzaileen artien dau, eta zeatik egiten da hori, egon leikelako, edo enpresaren bat, edo dirudunen bat, zen dagoen abetu nik, ez dut inbier proiektuetan parte hartu. Ez dut parte hartu bier. Baina presno diru jarteko. Claro, diruan interesien, diruen presioen. Uneko bixen, ez da inbersoria aberazteko, baina inbersoriek diru hori bankuen ekiko baleu, bankuen ekiko baleu besteko, diru emun bihortza energia komunidadiak. Principioz, diruan presioen. Uneko bixa, kasu askotan erabakiten dago ez, inbertsori ez dauela bier. Baina batzutan, guk, esaten du, zabalik egon, etorkizunien hori, egon leikelako, ez kadabe estatututan jarri zuen iztu ezarela. Edo ez, erabakiten dago ez. Orduen, ahalduntzeko prozesu hortan, hemen, adibidez, 8 gai lantzen dira esaten dugu. Bilera horreik, 8 bilera horreiken, formazio saio egiten dienien, lehenengo, talde bildu gare, zela zato, zein zara, elkarrez autu, normalien gero, pilula bat, formazio bat itzen da, gai honei buruz, eta gero horren hozien, elkarrekin hausnarketa, talde txikitxotan, talde hondiken, apur bat lanketak itxeko. Orduen, piluletako bat izaten da, energia berriztagarrixek zer die, ze energia berriztagarri motadaz, apur bat, horri buruz berba. Desberdin energia sorkuntza eta energia autokonsumua. Eta autokonsumuan, gaur gero azalduko temoruen, autokonsumuan bueltan azalpen sakonauak. Lantaldiek zela eratuko dien, da lantalde bakoitzak ze lanekiko dauen. Izaera juridikoa buruz be, formazio bajasoten da, ze izaera juridiko mota da zen, bakoitzak ze abantaila daukon, ze desabantaila daukon, eratzerako modu, taldien espaldin badago inor, kooperatiba bat sortu dagoena, elkarte bat sortu dagoena, dira lerrotxo bat zegoen bika joako, etxu beratzeko, zertifikazio negatiba bihuzu, izena bestela ez duzulako, estatututan jarritzen duzun izena, permiso eskatu bihuzu izena jarteko. Diru bat bildu biozu, kontsideratero bat biozu, eratze batzar bat indiozu, bide horri. Gero, proiekturen bat, aukienien identifikota, bere bidera garrazuna, eta zela finantza bali izango dan, aukera batzuk behintzat, eta bideragarrixean edo ez, eta zenbat erainoko bideragarrixean hartzen dauen erabakizit ezberdinen arabera, eta gero, bestelako gai batzuk, tokixan toki sortzen dienak. Horrek banatzen die, hasiera baten, 2020 batin hasi gituen prozesuetan, hilean behin egiten gituen batzarrak, baina gero konturatu biten, hilean behin, denbora asko bastan zela, batzar batetik bestela, eta jendia goztuitzen zela, eta esan gauen, proposatu gauen, eta zeatik ez dugutzen 15 behin. Eta azkenengo 3 urtietan, 15 behineko bilerak egiten die, eta hola, urtebeteko prozesu biherrien, baina 5 hilabetera murrizten da. Eta jendie, piztute mantentzeko eta motibetako errexo bat arrakazatik. Eta hori, guk egiten dugu, bide hortan lagundu, formazioak emunaz eta erramintak emunaz jendiek bere kooperatibiek, bere energia komunitatea eratzeko gai izan deixen. Hiru zertzela da, energia komunitateek inleiken proiektu desberdinei buruz. Proiektu fotovoltaiko gileizke, sorkuntzakuek, ekiolak urretxu mindagoen agorukue, edo autokontsumo partekatuek, eta autokontsumo partekatuenak kasuen, gera zalduko temoruen, distantziak bai dauz mugan. Autokontsumuen 500 metro edo 2000 metroko distantziak da zelako parte hartzei entzat. Hidroelektriko aukera bada, baina existitzen dien konzesiotan. Osea, zuek esaten bozue, ez dakin nungo errekan hartu bihu gure eta ez dakin hori akarri bihu, aztu. Baldin bada ez dakin nun iturri bat,
eta tuboz etorten da ez dakin oraino, eta hor gero depositxo batera, depositxo hortan galtzen den energia aprobetxau, hori igual, posible da, baina nunbaitetik ura kendu, oin kentzen ez dana, nunbaiten errota baldin badau, eta errota hori ondala gutxi arte bizirik egon baldin bada, eta kontzesio hondikan bizirik baldin badauko igual hidroelektrika bat bihurtzia, igual posible da. Baina hidroelektrikan egizu esan, gero eta presak kentzeko egitasmo ondixo bera, eta Europatik diru asko dator, bai baixa adibidez, gero eta presa gutxi udaz, eta hori da, zentral hidroelektriko gero eta gutxi egongo diela. Baina, uretik, eta aleike. Ni adibide politxak ez dagat, Urduñako energia komunitatekoek identifikau daue, Aramaixon gantzeko zerbait dauki, mendixen goixen, hartzen daue ure, eta tubo batetik, herri gainien daukien enbaltze batera ekartzen daue. 200 metroko saltue, Jesukriston kaudala. Eta kaudal hori, botatzen da enbaltzea. Hor presiño badau, eta kaudal badau, energia dau. Eta ez da aprobetxetan. Hor turbina bat ipini ezkero, nion diztozu kalte gehiago egiten. Turbina batek ez dut kalte egiten ezeri bez, burdinezko katxarro bada, horre ipini ezkero, bata leike. Eta hortik atatzen den argin jarrakin, jende bat egin mun. Termikuen hor bai gaztetan dugu asko. Nez hor zuet argin jarra, gure konsumoan eguneko 20-25 da. Etxietan, argin jarra baino, etxiek beroketan, argin jarra zitzen ez dauen geixenok, gaztetan dugu, energiatan, etxie berotzen, argin jarran doblie. Igual dirutan, ez da hain desberdinen, eguen bai, baina uran ez, baina termikuen asko gaztetan dugu. Eta asko gazten dugu, mugikortasunien bai. Orduan, termikuen zer leike? Berosariek, birgaitziek, birgaitze batekin ikin duzuna behar termiko asko murriztu. Norbaitek etxien berokuntza sistema aldatzeko asmu baldin badauko, hori baino lehen hau etxien berobierrak murriztun bidie. Baldin bakozu, Jesukriston katxarro bat gazeskua, eta Jesukriston pepino bat jarri bir baldin bazu, beropompa batekin, aerotermia batekin edo, esperpento bada. Hori baino lehen hau, paretak ondo isolatu, eta berobierrak murriztu. Zeolan, askoz katxarro txikino bat biharko dozu, askoz gaginak gutxi biharko dozu etxia beroketako. Mugikortasun jasangarritza, hemen, energia komunitariek, kargapuntuek, kotxe elektrikuek, sustatu leike. Baina nik uste dut, bilbide askoz be egon gixau edala, bizikletak, patinetiak, oinezko ibilbideak, eta garraio publikoa sustatzie. Eta hortik, asko leike. Eta gero izan duzutena, aholkularitza emun, jendiei erramintiak emun gutxiago gazetako eta hobeto gazetako. Argin jarrien behintzat, noiz gazetan duzunan arabera presio oso desberdinera. Batzu dauki tarifa plana, baina jende askok dauko hiru tarifa edo orduz ordukua. Bono soziala dauko edo nor, dauko orduz ordukua. Eta orduz ordukuen, gaur tokau leike ordu baten 2 zentimuen, eta beste ordu baten 20 zentimuen. 10 aldiz gehiago. Gaur bertan. Atzaldeko ordu bizitan, igual 2 zentimo zan, eta atzaldeko 9etan, igual 20 zentimo da. Orduan, noiz gaztetiak, noiz konsumidutiak energia, asko aldatzen daude, gero fakturi. Eta horlako gauzetan, eta energia pobrezia identifikau, eta energia pobrezian dauzenei lagunketan, gauza asko enleikie honek energia komunitariok. Nik aipatu dutzuet Bergara, aipatu dutzuet Bergarako Berener, Elgetako Ixotzen, elorri xonde badau Arginola, zuek eixo ezauketan duzue, aipatu dutzuet Goiarrikua, Itzar, makina badazen. Guk sortzen lagundu duenak, kolori ez da ondo beretzen, baina 30 bat, Euskal Herri Araban ez, ondio, Aramaixo doko prozesuen, baina ondio Araban guk ez dugu lortu. Araban mordoa daz, baina ez geu lagundu ditugunak. Gipuzkoan makina bat, Bizkaian beba, eta Naparroan beda ere xente. Hemen behien, Enerko Mernanin, Piztu Zumaian, Leitzeko Leitzan, Ekierri Arrenterian, Ixotzen Elgeta, Elorrixon Arginola, Bergaran Berener, Oiartzunen Argiturri, Uarten Iruña onduen Ekimen, Araitzen Ostotx,
Beran biztu bera, Usurbiren sortalde, Lea Ibarran Leargi, Oiartzunen Argiturri, Otxanixon Oreka, Itxasondon dagoin Goierri Mitzar, Igeldon Ike, honetako gehixenak udalak babestu dau prozesue eta geuke mundu formazio eta prozesu dana, baina kasu batutan herritarrak euren kabuz izen die. Eta adibidek, piztu euren kabuz indaue. Ike euren kabuz indaue. Hemen ez ikusten, baina Donostiako Añor gauzuen Añargi euren kabuz indaue. Durangon, más o menos euren kabuz dabiz. Gero gabitze formazio txiki batzuk muten, baina prozesu eurek gabitze sustatzen. Posible da, gure laguntza fiziko barik, baliabideak eskainixaz, baliabide aurkezpenak eta posible da zeuen kabuz energia komunidade bat eratzie. Zerainen adibidez, gurekin kontaktau barik, kooperatiba sortu da oeango herritxarrek. Bueno, posible bada, baina udalan babes eduki eskero, guk gure aurrekontu onartuko barik, du etorreko ginek. Baina aurrekontu barik, momentu puntual ematen etorre gehizki, baina 8 bilerako prozesu eta horren lanketak eta horren biharrak irabazen mariko horiko gare, baina soldatitoku. Eta bueno, hemen adibidez berdinak, adibidez ongo izen eskerraldien, Hernaniko Energia Komunidadiek instalazioa martxan jarri horretik jarri zauen aholkularitza bulegoa martxan, akordako zari 2023ko neguen gazan presioe zela fanzan, eta bide batez pelet eta egurran eta presioepe bai. Hortan zarie, garai hartan, mezu esan pasau, gazian, merkaturatzaia arautura. Antzulan gaz naturala daukuzue. Ez, zuei orduan zoze apliketan. Baina gaz naturala daukoen lekuetan, merkaturatzaia arautuak, presioak arautu edaz, eta gobernu esan dauz zenbat igoleiken, oso gutxi igoleiken. Negu hartan, Hernanin, aholkularitzak bulego baten 2 hilabeteko lanien, Hernani arrentzat 300.000 euro aurreztu ziren. Arautura pasauaz. Kontsumo normala duko pertsona baten merkatu librien, pasauleiken 200 euroko fakturan bat izatetik, 1.000 euroko faktura bat izatera. Bera entera barik. Baina arautura pasau eskero, 200.000 miraketan zen. Bueno, horako aholkularitza batekin, udaletxiak energia komunidade kontratau zaue, jarri horien pertsona bat, lagunketan jendiai, eta udaletxiek ustoko bakon, 10.000 euro edo, eta izen bat, baina 300.000 euro horreztu ziren. Pentsau, hori, ez da edozen montan pasetan. Aurtengo neguen be, libri apurba gora fanda. Baina ez beti. Eta gero argintearrakin, badau, zela da, aholkularitza bat emutia, fakturetan baduzelako gauza asko mejoretako. Eta bueno, gero adibide desberdinak. Urduinako epe kristolan eken dabiz, gero, Europako proiektuetan apuntetan gare, Europako proiektuen bitartez jakintza berrixak lortzeko eta goienerrek zerbitzu berrixak emuteko. Eta kasu askotan energia komunidade eskaintzeko. Adibidez, EIZ proiektu da, energia komunidadiei euren proiektuak aurrera atateko finantzatzeko modu desberdinak aztertzeko. Edo eskoitzako edazen Renpower proiektue, herritarrek, antolatutako herritarrak birgaitzi zelan heldu. Edo, goza desberdinek. Eta, hemen dau, Hernaniko jarri zauen, lehenengo instalazioen, zubitekue, kostau jakin la de Dios, baina azkenin jarri zauen martxan. Eta, onaino energia komunidadiena. Gero autokonsumo izartuko naz, japur bat tekniku hau, edo? Hemen paradatxo bat ingot. Hemen begotza rekuperetako eta galderan bat badin badago. Galderan bat, oinarte esan dako buruz, zerbait gizio sakontzeko edo. Energia komunitateak gauz, modelo bat azaldu duzu, prensa, izan zuten dituzuna modelo... Prensa azaltzen dienak, geixenak honek. Ezberdina daude. Geixenak, holako dira. Ikiola ez, ikiola beste gauza bada, baina geixenak autokonsumo partekatuak bihurtzen ditu energia komunitatea. Ez da zuk udaletxe izen enpresakin martxa jartzen dituenak kooperatiba izenakin bideia erabaki zer ez ditu eragartzen bazkideak. Kooperatiba bat bada, izango da seguramente ekiola.
ekiolak hasiera baten gutxi bera datozen proiektu die. Gero nik ezagutzen duten ekiolak, herritarrak azten die hori gobernetan. Nik ezagutzen dut lehen zailarako ekiola, eta lehen zailarako ekiolan, bazkidiek, badabiz, euren kooperatiba gobernetan esku hartzen. Baina hasiera baten, dator krean, dator rebe, dator udala, eta hau da, hemen kooperatiba sortu bidu, zein apuntetan da. Ez daue inungo zaiakera egiten, lanketa egiten, jendii formazio emuteko, jendii komunidade zen egiteko, eta, dezake, Google Ferra dizitza egiten energia komunidade. Europe garai baten, ekioletako izan da, hori kooperatibas fotovoltaikaz. Europe zaudelako, ikusten zaudelako, Europako zentralak esaten zaudeen etzebitela oso ondo beteten. Gainera, merkaturatzaile Repsol sartu egin ekiluz, enpresa handi bat, gotxi bera datorrena, Europe konturatzen ziren, energia komunidade izena emutie, ekiolen hasierako pausu horrei, ez dala egokizena. Baina gero denboriaz, nahiz eta merkaturatzaile momentuz Repsoleku daukien, herritarrak, nik ez dut ditudan eta behintzat, azpeitzian beho soporte dabiz, lehiz baiarakuen bebai, herritarrak hartzen dabe kooperatiba horrein, ardura postuek, erabakiguniek, eta proiektu egin daukie. Baina proiektu gehiago bengo ditue, espero. Eta txukuna bat izango di, herritarren beharretara, bertako baliabidei hobeto erantzun gutxielako. Bertako baliabidekin hobeto erantzun gutxielako. Baina hasi dezake gutxi berako bidie. Eta gero tokatzen bada jendia arduratuta dagoena eta osartzen dana, Ingo dago, txukunduko dago. Beste izan media baskido bat izena azaltzen dana, baina beste. Hori da, baina kontxoi horretorietara faltan jendia, jende arduratxu da, jende esperientzia dune edo ez, da, badoiez, apurka horren, apur bat, energia komunideek inbierreko gauzez, apur bat arduratzen, ez da, ostra, bai, arginjarra neko gota, bosta da, beste da nahi zela heldu ditzero. Hasiko di gauzak itxen. Politxu hau, ez dauzelako kohesionauta, ez dauzelako formauta, baina, horrei nik uste, apurka, bango diela. Baina bai, prinsipioz, energia komunidadiek Espainian ez da arautute, dauz, aipatute eta zela dien, da diru lagundute, baina transposizio ez da huinde, eta Espainiako gobernuatik entzun duenatik, ez da transposizioik itxeko asmo. Europak esaten dauena, Europako zentralabek esaten dauena, da balixo dauena. Eta Europako zentralabek esaten dauena oso oso txukuna die. Batzuk oso modu flexiblian interpretatu dituenak. Baina funtzien, guk irakurri dituene izango, guk idatzi bagago ez gomen desberdin idatzeko. Niri, ez dakit, komunitateen historia honetan, prozesua eta ados nago zurekin, energia komunitate baten mamia eta funtsa eta zaindu beharrekoa komunitatea da, eta hemen jarri behar da indarra. Kontua da, prozesu honen bukaeran, instalazioa eratzen da edo proiektuak sortzen dira komunitate horretan, baina argindarra landu bada, ez dakit derrigorrean, baina boleto asko daude Red Eléctrica Espainolarekin topo egiteko. Autokontsumoan ez? Autokontsumoan ez. Autokontsumoan banatzaileekin. Irona distribuzioanekin. Ados. Eta orduan ja, ez dakit, zuekin, Goienerrekin, topo egin ezkero ongi, baina, ez dakit, baina gero sarea da Red Eléctrica Espainolarena, eta ez dakit legeak, nik dakidala, ez detuzte aukera ematen dunik, frontoiko teilatua estaliko deu, eta gero, ingo deu, erdi mailako tentsioko lineara pasa, eta herrian gelditu dadila. Sare orokorrera jun beharrik. Hori, ontsa esplikoko dut, autokontsumoen ulertzeko nik ez dut merezi dagoela urrengo esplikazioa. Ados.
bai, hori entenditeko. Piztu dezazu lanpara bat. Niri sortza da, galdera. Itxoin, importanti beste gauza bat aipatu nuen aste horretik. Herri txikinetan, eta antzuela igual olako bat izan leike, David pentsatzen energia komunidadiek sortzen dienien kooperatiba sortzie, eskusia izatie energia, baina xedietan, askoz be, zabalago izen, eta herri kooperatiba antzeko gauza batzuk edo planteau, energia izateko eskusa, gauzak modu komunitazioan itxeko, baina gero zaintza, etxe bizitza, mugikortasuna. Beste gauza batzuri be, modu komunitazioan, kooperatiba hortatik, heltzeko. Eta hori, herri txikinetan oso zentzudune da. Hernanin bakoitza bere kooperatibi duk, 20.000 biztanle die. Baina, Aramaitxon adibidez, oso garbi daukie, zerbait sortzen badagoa izen bidala, gauza bat baino gixeutarako. Energia izen dizela eskusie. Eta hori beha ipatzia gurean, zantzulak adibidez, tamainu edoko, igual bakar batekin, gauza gixeutarako balio izeteko. Nire galderia hori zera. Oinarte, honen ikuspegi izen da pixkat, zure energia problemiei erantzun bat demoteko soluzioa bezala. Apurka, Bai, baina, gehiago, honen ikuspegi izan ditzake, epe luzera, eta horrek berak bidiak erakutsiko dabela beste gauza beste erabatea egiteko modu. Eta hori, mensaje hori, ez dakinik behar da bezala, transmitiu duetzen. Ez que energia transizioa, zer da? Askoz be gutxi hau biharko dugu, eta bertakuekin erantzun dio zer. Horran zelan aiegetan garen. Eta beste batzu izten botza huitzen, ingo ditue gauzak, eurei komene jakin moruen. Baina, geuk ikusi bio, horraino aiegetako zei bilbidein bioen. Ze murriztu bioen, eta zer sortu bioen, geraketan dan konsumo horrei erantzuteko. Eta hori, energia komunidadien bide horrexe da. Eta plantetan da, azten di gauzak iten, eta, ja autokonsumoe batu du. Autokonsumoekin, gure konsumoan, argindarran konsumoan, honeko 30 batu du. Oin zer, furba gehiago izateko, bateixa jarreko. Bateixa jarreko. Bateixa ez da hori honera, baina, Edo mugikortasun helduko zau, edo behar termiku, agodi apurka, bertako beharri, bertako baliobidekin erantzunaz. Buru jabetza, utopia bezala eukila. Utopia edo helburu moron eukila. Energia komunidadi buruz, beste gauzan bat. Autokonsumoa azalduko zuet, eta egiz izan, nirak idala bintzet, antzuelan autokonsumo partekatuen saiakera potentziak indit, ez egit azkenin instalazioen bat udaletxe pai, baina herritarrek instalazioen bat martxan jarri da bien. Bai ez? Bai, etxan iten etxin badakitz, baina ez dakitxe besten bat hilan. Bai ez? Batzuk indie. Bani gaur, guretan da esplikau, horrek zela funtzionetan dauen. Zetako balixo dauen, ze abantaila daukon, ze desabantaila daukon, eta, entendi duteko. Ez narriko Nestor Aranak asko ipatzen dau eta asko azpimarratzen dau. Autokontsumuen martxan jarrateko prozesu hortan, zeka autokonsumo ez da egun batetik bestera martxan jartzen, partekatun batin jozuen horbakitzue. Erabakitzen dozuenetik baietz, horrarte bide bat itzen da, erabakitzeko baietz, eta baietz erabakitan martxan jarri bitartien beste denbora pastatzen da. Prozesu hortan, kontzientzia bat hartzen da, eta zure kontsumoak beste modu baten itxeitzuzu. Eta plakak martxan jarri aurretik, jende askok, uneko 50, kontsumo murriztu itzen da. Simplemente kontzientzia bat irabazitxe, gauzak zera itxitzuzun. Diru gazta guarik. Plaka jarri aurretik, kontzientzia piztuaz, gutxi gaztatako bide baten leike. Espazara oso arduratxue, igual konsumiduzik. Eta espazara oso arduratxue, plaka jartzen zuen erdikan, geixo konsumiduten hasiko zara, merkiu dalakue. Baina hori ez da arduratxu izetik. Arduratza hartzen bozu eta kontzientzia pizten bajatzu, plaka jarri horretipe, kontsumo murriztu inleizke. Autokonsumoa eraginkorra da, zeatik, arginjarra sortzen dan, azkenien arginjarra ura bezala, gertuko leku erresenera baten da. Orduen, guk hemen sortzen duena, hemen kontsumiko da, hemen kontsumo baldin bada. Baina hemen espaldin badauk nahikue, hemen guai erantzuteko, batzorko da, urrutixio dauen gertukuenetik.
eta gero urrutixo dagoen gertukuenetik. Eta igual azkenien, Valentziako zentral nuklearre batetik konsumitu dengo gare. Baina, hemen sortzen dana, hemen konsumituko da. Urrutixo fan barik. Modu, fizikamente hola gertatzen da. Vale? Orduen, eraginkorra da zeatik, zenbat eta urrutirautik etorri, orduen da geixo galtzen da bidien. Espainian sortzen da argin jarran euneko geixa, bidien desagertzen da. Euneko geixa, bostetik bat. Autokonsumuen penaz galtzen da ezer, bertan sortu eta bertan konsumitzen dalako. Bide motxen hartzen dago elektroiek. Hori fizikaldetik hola da. Orduen, eraginkorra da. Eta red elektrikara fango da, hemen ez dala kontsumi duten. Baina lehenengo, antzuelako sarien geraketan da. Antzuelako sari banatzaile dauko. Zoritxarrez, Iberdrola distribuzionek. Oñatik dauki, eurena dauki, oinargi dauko. Aramaixoko banatzaile dauko. Beste herri danetan, Euskadi zuen Iberdrola distribuzioa. Baina, eta hau salgu ezpen batzuk. Oñati, Aramaixo, lehintz gatzaga, da tolosa behintzet, euren banatzaile mantendu daude. Beste danok ez. Horren, kasu hortan Iberdrola distribuzioen eskuen gaz. Dala, traba mordoa jartzen dagoen banatzaile bat. Baina egixera be bai, beste banatzaile batzu, baina askoz be, txukun hau edala, bere ez txukuntasunien. Baina, Iberdrola distribuzioan, Espainian da zen banatzaileen artien, samurrena da. Ez da samurre, baina besti die, bastante desastria. Banatzaile handixek, Oinargi eta Aramaixoko eta, balebide asko ez daukie, baina gauzak goxo iken ju eta aldanik eta azkar mitin da, ez duzu pega jartzen. Iberdrola distribuzionek, pega ez dagoen lekuen pega asmatu jeitue. Eta denbora luzatzen die gauza martxan jarteko. Eta bertan sortzen baldin bada, plaka fotovoltaiko batzukin, edo hidroelektrika batekin, edo nadalakoekin, ze autokonsumo ez dago esati fotovoltaiko bakarrik zen biherrik, Normalina fotovoltaikoa da, baina arginjarra modu berriztagarri baten sortzen baldin bada, autokonsumiru leike. Distantziak gero aipatuko ditut. Modu berriztagarri baten arginjarra sortzen baldin bada, fosilekin gutxio sortuko da. Eta fosilekin gutxio sortzen bada, CO2 isuri gutxio daz. Hori, modu sarrera modu. Hau da modu kolektiboen zela funtzionetan da autokonsumo partekatu batek. Honen horretik ez dugu gutzut modu, ez dugu diapositio zote garri, baina batzuk daukie autokonsumo banakakua. Eta gizu basarri jarri duzuen, zu banakako dugu zuen. Orduen, normalien, teiatu baten edo etxetik gertu, hartzen die panelak. Panelek sortzen dago korriente kontinua. Hartzen da inbertsore bat. Honek, korriente kontinua hori, korriente alternari dutzen dago, sarekuakin sinkronizauta. Ze sariek hola itzen dago, eta zin jozu bat hola egin da bestiek alrebesa ez. Kanbidie fixak, sinkronizauta. Horrek itzen da inbertsore horrek, kontinua hori 220 da pasau, eta sinkronizauta. Gero hori, etxera dator. Eta etxien konsumu badau, bertan edaketan da. Eta etxien konsumu ez badau, kontagailura doi. Eta kontagailutik sarera. Banatzaileen sarera. Ondikan ez da fan red elektrikara. Banatzaileen sarera. Eta kontagailu kontetan dau, une oro, zenbat urteten da, eta zenbat sartzen da. Eta orduro gordetzen dau. Ordu bakoitzien, amabistatik ordu batara, ordu bastik ordu iztara, zenbat urten da, eta zenbat sartu da. Eta hileak aberan, merkaturatzaileen faktura hileketan danien, merkaturatzaile egiten dauena da, fakturan dau parte fijue, potentziana horrezta eserra daten, da parte variablie kontsumuen araberakue. Baina kontsumuen, kobrauzko merkaturatzaileek, edozein merkaturatzaileek, kontadorik esaten dauen kontsumo netua. Kontsumidu dozuna, ken bota dozuna. Bai? Kenketi baldin bada, geixo bota dozula, soberakin bat sortzen da. Eta soberakin hori, konpentsazioa doi. Eta konpentsazioaz, parte variablie, zerora duten jarraitzen da. Konpentsazioa zer da? Soberakin hori, merkaturatzaile bakoitzak, emutun dut presio bat. Hainbeste energia, hainbeste euro kilobati ordu, hainbeste euro. Euro negatibo, fakturako lerro bada negatibo, konpentsazioa. Eta parte variablia, kontsumitu duzun, ondikan, neteuan hostien, ondikan, ordaintzietzoko jakon notzun hori txikitzen doian. Eta gertatu leike, soberakinak barbaride bat eukitxia, gaizki dimentsio dute daudelako, eta hau, zerora fatia. Eta orduen, soberakinak erregala hau itxuzu. Edo, merkaturatzaile batzuk daukuen, itxulapiko virtual, edo bateria virtual edo horrekin, hori
konpentsazio hori hemen ezin dena konpentsau, fakturako azkeneko lerrora eruten da, eta faktura osue 0 eruten da. Gertatu leike, oso gaindimentzen dute dauen, eta eguzki asko inauen hilabete baten, da kontsumo gutxi dagozen hilabete baten, manizak eta uztailien eta guztuen, fakturie, 0 geraketia, eta itxurapiko non diru geraketia, urrengo hilabetien bez, hori murrizteko. Esplikaunaz, banakako gola funtzionetan da. Hori, esplikaunaz. Bai, bale. Hori behin. Hori daukaguna ulertzen dugu, baina igual agian ez da inerreza ulertzekoa zera posilatzen da. Meteu da kontue, osea, truko bat, adibidez. Ni jarten bot, eguzki egun baten, labie autokontsumo edaukot, labie jarri bidot, eta jarten dut labie martxan ordu beteko ziklo bat inbidot. Zeko mene jarraztie? Eguzki asko dagoenen 12 ordu batetara, edo 12 ordu bat erdietara. 12 ordu bat erdietara, zeatik. 12 ordu batetara, egongo da labie konsumi duten, baina eguzkixek 12 ordu batetara egon da. Ordu bat erdietara, egongo da labie konsumi duten, baina eguzkixek ordu batetik ordu bizitara egon da. Jartzen mozu ordu batetara, ingo da labiak hor dana konsumiu, eta eguzkixek emuten dagoena emutu da. Liko naz, meteo okala funtzionetan da. Meteo egiten dau. Eguzki ordu bako txien, autokonsumiuzu aldozun dana. Ez tozun autokonsumiten ordu hortan, soberak inetara goie. Eta soberak ine pagoko zue, oso marke. Oin, goien errak 3 zentimuen pagetan da. Bakitzu zeatik, eguzki orduan energian presio da, utzan urrengu. Askotan negatibu du. Asteburu hontan, Frantzian, 0,1 negatibo. Pagau daue, ordu baten. Pagau! Energia hori kontsumitziarren. Ez kobrau, zentral nuklear mordoba daukita. Zentral nuklearrak ez geraketiarren, zentral nuklearrak prez daz. Dirue pagetako, ez kobretako, dirue pagetako, edo zentral nuklearra ez geraketiarren. Espainian ondio, hain negatibo que estabiltz pasetan. Baina, seguramente, oligopolioko badako zer ikusirik. Berez, Espainian egoeria, ordu horretan ez da hain desberdina. Orduen, autokontsumue zela ataten jakotekina. Eguzkixe dauenien, kontsumiduta. Zentzu dauko argiteria publikuan hornidura puntu bat autokontsumo batera lotzia? 0. 0 zentzu. Ez pozu bateixak garten, ez pozu gordeten gaderako, ez pozu autokonsumidu dira. Zein egin lizarra sakanako herri baten? Jarri duen plakak, udaletxe kontuz, ostras, nik konsumo dana gabe daukot. Eta honi zela du bitzen. Ostras, angoixen depositxoa daukot, nik hauen. Hemen depositxo bat ipintzen bot, anure badau, plaka horrekin hartu hori, egunez jaso, eta gabez bota. Berrixentu urgina, eta argiteixa, eguneko argixaz, gabeko argiteixa inaue. Karo samarra da, baina subentzinu balortu zeuden, itxura zan urtean jakien. Eta famosi egin di horreatik. Baina hortarako ikubizu, depositxuak, ja hor, goiko depositxo behintzat, ikubizu. Goiko depositxo berri bat izpintxie, komplikau. Partekatu zela funtzionetan dago, oso antzera, baina, kasu hontan, dauz, plakak, teatu baten printzipioz, baina lurrien bizaleik, eta horre generetan dagoena, doi inversore batera. Eta inversore hortatik, zuzenien kontagailu berri batera, sorkuntzako kontagailu jarri bida, partekatu baten. Bai o bai. Eta sorkuntzako kontagailu horrek egiten dagoena da, ordu sortzen danak kontau. Eta kable berri gehiago ez jarri bida. Panelak, inversoria, kontagailuak eta kontagailua sarera konektau, sakabo. Ez da gehiago jarri bida, ez da sare gehiago, ez da kable gehiago jarri bida. Eta ze faltan da energia horreaz. Elektroik ipazoko da, pasetan dana. Gertuen konsumiduko da. Egon leike hemen, autokonsumo partekatu hortan parte hartzen daudien, eta parte hartzen ez daudienak, eta elektroia fango da danetara. Baina merkaturatzaileek zeitzen daue. Merkaturatzaileek jasotzen daue. Banatzailetik, Iberdrola distribuzionetik informazioa. Kontsumo puntu bakoitzan informazioa. Merkaturatzaile batek, baldin badauko norbait autokontsumitzen da bilena, autokontsumo parte hartzen dagoen bakoitza dauko, koefiziente bat, beta ditzen duzi, koefiziente bat. Eta horrez esan gure dago.
energia sortzen dana, ordu bakoitzien sortzen den energia hori, partartzaien artien banatu egiten da. Eurek adostu dauen porzentai batzukin. Batek eukiliko 10, beste euneko 5, beste euneko 1, beste euneko 6, danen artien eureko 100. Ordu sordu. Orduen, merkaturatzaile badaki zenbat energia dan bere hornidura puntuai ordu bakoitzean hartzen dauena. Eta badaki zenbat kontsumidu dauen. Banatzaileek emutnozako bi informazio. Banatzaileek dauko koefiziente danak, banatzaileek dauko sortzen dan dana, eta banatzaileek dauko kontsumidu dan dana. Horrekin, batuketia eta kenketia samurre da. Hainbeste kontsumitu dut. Hainbeste mundu zien eretan, neto, ordu bakoitzien dako pagau dietena. Edo kobrau dietena, konpentsazio baldin bada. Izakago. Hola funtzionetan da. Eta distantziak zelan dien. Fotovoltaikue bada, teilatuen badau, lurzoru industrialien badau, edo egitura artifizial baten baldin badau, parkin bateko markazina baten, olakon baten, 2000 metroko distantzian dauen edozeinek parte hartu leike. Hornidura puntuen kontagailuen arteko distantzia fizikua da neurtzen dana. 2000 metrotik, 2001, eta harrok ezin parte hartu. 2000 dauenak, bai. Eta gutxi eura dauenak, bai. Fotovoltaiko bada eta lurrien badau, eta lur hori espada industriala, 500 metro da distantzia. Eta hidroelektrikua, eolikua, beste edozein berriztagarri, 500 metroko distantzia dute. Momentuz. Eta, beste lehiek izaten dagoen beste balintza importante bada, printzipioz zautzen ditugu autokonsumo partekatu gehienak die soberakina konpentsau leikenak. Baina 1 kilo batetik pastan baldin bazara, ezin jozu konpentsau. Soberakin hori saldu diozu merkatura, ordezkari baten bitartez. Ez da kasu normalena, baina 1 kilo batetik pastan zarenien, ezin jozu soberakina konpentsau. Autokonsumioen zeike, baina ez, soberakina konpentsau ez. 1 kilo batetik berabe erabaki zeike soberakina ez konpentsetie. Baina ez da normalena. Komplikau itzen dilako gauzak, aktibide ekonomiko mundizu, impuestu pagau biozu, ordezkari babiozu, ordezkari xeiko komisio pagau bitzezu, ez dauko zentzu handirik, instalazioek posible itzen baldin badau, soberakina konpentsetia. Horexako udalak erabaki zauen, berak itzen zituen instalazioetan, jendi parte hartzeko aukeri emun, beha izan zauen betxu, asko espaldin badaube, soberakin dara niretzak duet. Didutxu hori txiki bada, eta hola, jendiek autokontsumidu izela aldauen dana. Baina soberaten dana, ni pagot instalazioa, niretzak mantendukot. Bueno, berai, komeni jakon zerbait da, eta, bueno, pedagogia aldetipe, jendi ez dut, nik emun dutut, baina autokontsumiduteko. Pozo autokontsumiduten, niretzak da. Bueno, hau bere zentzu. Hor partikatu esto dela ondo ulertzen da, ordu batetik ordu bitean. Zure txien ez zaude, nugu gutxi daukazu, baina egun euskitzu horretan, zuri dagoenuzu, beste kilobatu egunko, eta gehiago balin bada, sortu dala zure... Soberakina bihurtzen, eta komunitazioa badia. Eta hori zela konpensatzen da. Bakoitzan markaturak bakoitzia? Goienerren politikie da, konpentsazio prezioa definitutako orduen, goienerrek ordu hortako argindarra ze prezioetan erosten da, merkatuen, horren beste pagobitzak nire paskidie. Orduan, garbi da, partikatu honetan, beste autokonsumo honezela, autokonsumioen bide. Autokonsumiru. Hor sortzen duzuen, konsumitziak horretia da. Bai, duda bai. Etekin egona eta azteko... Eta gero, hasiera baten, urtidoko 8.660 ordu. Bueno, hasiera baten, 8.660 orduek, koefiziente berberak izan dizien, danontzat. Baina handik urte betera o bi urtera, ez dakin hori zen nintzen aldaketa bat zen. Gure gozue, 8.660 ordu horreitxako koefizientiek, banatu zeikie, komene jatzen moduen. Eta horrek, baitxe bizitzen eta, igual, ez dako zentzu asko, baina baldin badau, autokonsumo partekatu baten, okindegi bat, edo enpresa bat, edo udala, daukona, ordutegi oso konkretuak, eta oso konsumo ordu konkretuak izan zu, bitxu,
konsumo ordu horreikan hartu zuko koefizientia. Asteburuetan, oporretan, geldi zauzenean, horrek niretzat. Eta horrek aurre ikustia urte bete lehen hau, ez da izaten hain zaile. Kalendaxuek bete ikendie. Eta 4 hilabetero koefizientiek aldatu leizke. Inor ez da azten 4 hilabetero aldatzen, aldazi besta egun batetik beste egiten den zerbait, banatzaile eta arteko dau, eta banatzailera egun bidea papelak, eta komplikau egiten da. Baina, 8.760 koefiziente desberdin horreik definitzeko gaitasun eukiezkero, hobeto aprobetxau leike, sortzen dan hori. Danak etxe bizitza baldin badie, zaila da. Baina kontsumo ohitura edo kontsumo eredu desberdinek dauzenien, komeni izeten da gauzak banatzia. Eta askotan bastan da, hori, udaletxe bat egiten dago instalazioa, eta gartzen dago, edo kirolde gisa, edo eskola bat, edo ambulateixua, horrek oso orrutegi jakinak. Horrete horretia kanpora ez da konsumi duten. Beste orrutegi xeetanetan, errekiarra emugutzen. Antzun honetan aztekatutako baten, bi etxe bizitza eta komertzio bat. Eta igual ekiko daue banaketa koefizientien o igual ez. Baina hori posible da. Gaur egun, banatzaileek komplika utxe jakie gauzak apur bat, baina Iberdrola distribuzionek onartzen dut. Beste batzuk igualko pega iso. Zaiago izaten da, instaladore bat topetie hori danak kudeatuko dagoena. Komplika utxe jakalak, instaladori. Instaladore batek ez da utxen bakarrik plaka jarri, inversorie jarri, eta ja, ez. Inbidau, permisiok eskatu, industrian biheldu, banatzaileen kudeaketak egin, guztiz lege estatu, martxan jarri, instaladoriek, partekatu baten, jende askon sinadura bihar da. Autokontsumo partekatu bat, ez da entidade juridiko bat. Autokontsumo partekatu bat da. Nik esan dut, ordezkatzen dauela, banaketa akordio. Eta banaketa akordio zer da? Bazen da, euskeraz HPKU, KUPS, titularran izena, titularran nanan zenbakisa, o FIFA, juridiko baldin bada, banaketa koefizientia, edo 8.660 banaketa koefizienteko fitxerora ez dakiz, eta bere sinadurie. Hau hartzen dut. Gau, baldin badie, autokontsumo partekatuko bi bakarrik die, baina egun badie, edo berrogei sinadura didie, edo egun sinadura didie. Eta komplika egiten da. Eta, gero bakoitzak, bere merkaturatzaileekin, ordurapuntzak bakoitzak, bere merkaturatzaileekin kontratu berri bat inbidau. Autokontsumitzera pasauko dalako, eta konpentsazioako prezioa definiru inbidalako. Eta igual prezio berrixa jarreko txilako. Orduen, kontratu berrixa aktibetan ezan bitxartin ezabiz autokontsumitzen. Garai baten, danen, merkaturatzaile danetan kontratu berrixa euki arte, inok ezin zauen autokontsumitu. Gaur egun, autokontsumito partekatu horretako horrela puntu printzipalak autokontsumitzen dagoen momentutik aurrera, beste danek banaka-banakabe azileikei autokontsumitzen azkenei itxoin barik. Baina, horrela puntu printzipala martxan jarri dira. Horrela puntu printzipala horri kobrauko dutzielako kontagailu, sorkuntzako kontagailuan alkilerra. Hor gasto txiki ekstra bada. Kontanek ibidanak, partekatu bat iken danien. Taki partekatu dugu zuenok, baten bat dabil, alokairua pagetan, lehen pagetan ez dagoena. Taki kontuetu da, baina hori bola da. Zirgonaz. Hau, azkeneko era hiu ez da hain importanti, baina autokontsumo individuala, banakakuek. Eta partekatuek oso antzera funtzionetan dauen. Banakakuek daukon abantaia txiki bada, potentzia altuenak eguzki orduetan baldin badauko, potentzia kontratazioa bajau leike. Eguzkia dagoenien, kontagailutik ez dagoelako enbeste eskatzen da, plakak emuten dotzienekin, igual zaukotzune lau kontrataute, eta beti eguerdixen konsumitzen duzu lau horrek. Zela plakak emongo zuen zerbait, lau biherrien, igual iruter dire bajau zeke potentzia. Ze, hemen dauz plakak, hemen dauz konsumoe, eta hemen dauz kontagailue. Baina partekatuen, kontagailutik datorretxera datorren dana. Instalazioe, zarera doien, hor potentzian ezin jaetan. Baina, bueno, partekatu batek
daukon abantaila handixietako bada, hemen eskala ekonomiak asko funtzionetan da. Panelen presio oso proportzionala da. Osea, panelek ez daude asko aldatzen instalazioan kostua edo. Osea, instalazioen garestixarien edo ez neurtzen da zenbat euro instalazioan batio bakoitxo. Zuk egiten bozu kilobatio bateko instalazio bat, hande gutxik itzen dau, olako txikinen, baina igual 3.000 euro pagau dizu. Kilobatio bat, 3.000 euro. Batio bat, euro bat. Batio bat, 3 euro. Gutxi gora bera, bai? Kilobatio bat, 3.000 euro. Baina itzen bozu instalazio bat, 10 kilobatiokue, ez di 30.000 euro. Igual 20.000 euro die. Itzen bozu instalazio bat, 30 kilobatiokue, igual 40.000 euro die. Itzen bozu instalazio bat, 50 kilobatiokue, ja, euro batio itzen dau. Gutxi gora bera. Itzen bozu instalazio bat, 1 kilobatiokue, ja, ez die 1.000 euro. Die, 80.000 euro. Gora bera. Orduan, zenbat eta handixeago egin, interesgarri xegoa da. Eta zenbat eta partekatuen, jende gehiago parte hartu, instalazio handixeago egin lehik. Baina, banatzaileek orrazko dok esateko. Hornidura puntu bakoitxera heltzen dan kablien zabalera, diametru desberdin idalako. Zuk, etxiontara aiegetan dan kablien diametru, badimentzen baldin badau, 40 kilobatio, ezin oso jarri instalazio bat 1 kilobatioko, ezin oso bota zarera. Eta banatzaileek esaten dago, 1 kilobatio botati gure gozu, kable berri xefini bidot. Zuk ordainu dizu, eta gero nire eraketan aztekin. Edo transformadore berri bat, behar da. Orduen, askotan bastan da, ostra, pontoin zartzen 1 kilobatio, venga ba. Azen zare begira, eta bai, emuten dago baiet. Deitzen zabazun oso espedientia banatzaileen, da banatzaileek esaten duzu. 40 bakarri zartzen diet. Otio, sartzaja baina goixen, ja. Baina zaretik 40 bakarri botalik. 40 izen bidi. Kable berrixak, igual, kable berrixak, transformadore berrixak, igual, 40.000 euro bixeko, ez da bios? Ez da konpentzeta. Hemen, energia komuniei buruzko beste informazio gehigarri batzu daz, baina autokonsumioa saltzeko, onaino. Ba, geixau? Nik galdera bat sortzea. Horreko, koizu, antzumame honik interesa dozen erdi talde autokonsumo partekatu egiteko. 6 lagun. 6 lagunez. 6 talde. Ah, vale. Partekatu egiteko. Individualak, aparte lago ditu. Individuala pentsatu hori dela romantika bat, oso berezia da, eta ez daukazea, baina zer dutekena. Claro, 6 instalazio partekatu, administrativamente eso es un complejo. Complejo. Hogei laun, 25 izango dira zein talde horretan, bakoitzien gutxia, seguramente, eta horrepezean, komunitate energetiko bat itxia, nahi petzatzea razionalagoa da. Bai, danon onerako gauza onenak topauko ditulako. Hori esan nahi zut, talde bakoitza bere onerako ibili biherrien, talde guztien arteko onenak bileka, dagoen norbait baldin badau, hobe urtengo da. Hori ez dute bat, porque bestia, aztenean, ardurak, bakoitzak hartu ditu, 6 talde dira ardura hartzen, eta hori baino, razionalo guten dau, eta zu gainean, zarea osatzen duzu, komunidade horrek, botako ditu, kontadore bat, 2 o 3, segun ze etxe baten ipileik 20 kilobatio, eta beste baten 10, o bestian, lo que sea, eta dana doiaz, komunidadera. Baina, dana doiaz autokontsumo partekatu bakoitxera, energia komunidadiak eukiko da autokontsumo partekatu bat, 2, 10, 20, baina autokontsumo partekatu bakoitzak hola funtzionauko daude. Energia komunidadiak ez dago aldatzen hori, Energia komunidadiak egiten dagoena da, horrei izaera juridiko bat emun. Baina energia kontuetan,
Autokontsumoek igual, partekatuek igual funtzionako dago, Igual. Eta, zu da zeia autokonsumo egin, zuko izu, horre diala instalazioak, 5 instalazio komunitatean. Bai, baina instalazio bakoitzien egongo die X puntu. Baina, X puntu, bai, baina ez dabe banaketia eta indiarko... Igual. Autokontsumo partekatu batek, energia komunitateekin, energia komunitate barik, igual funtzionatzen. Baina zuk... Eta 5ek, izaera juridiko baten azpixen egon barik, igual funtzionatzen dago. Baina energia komunitate batek, ekarrikutzena da, gauzako hobeto organizetako, modu razional baten organizetako, kohezinue lantzeko aukerak, eta gero beste proiektu batzutan pentsetako aukerak. Hori ez dut, instalazio bakutza duka bere kontadoria, eta kontadore horre bakutzak indira bere gestioa, banaketan. Hiru kontadore bali bada hiru instalazio ezberdinariarako, batia hiru hori. Bai, eta bakoitzien partatuko da baten 5, bestatek 10, bestatek 20, baina bakoitzien. Eta gero danek, egon daitezke energia komunitate baten bazkide. Danek bazkide moduen, baina autokontsumoen funtzionamentuk ez dago aldatzen. Energia komunitateek emango ziena da, organizetako... Zergatik pasabi dau, kasu horretan, produzioa autokonsumo bezala. Osea, su comunitatea se supone que es una comunidad que tiene unas instalaciones que aportan a la red. Y luego tiene unos consumidores. O sea... baina autokontsumo bakoitzak modu independiente funtzionetan dago, Egon... Autokonsumoa, bai. Autokonsumoa... Eta energia komunitatea ez da energia kudeatzeko, fizikamente kudeatzeko, merkaturatzeko, ez da hor, atzetik ez dago ezer aportetan. Organizazio mailan, ikusmira mailan, kohesio mailan, bai, baina autokontsumo, 5 autokontsumo partekatu izan, o bat izan, Ekiola modeloa, por ejemplo... ez da autokonsumoa, Ekiola ez da autokonsumoa, Ez da autokonsumoa. Ez da autokonsumoa da, generazioa. Bai ba, eta baina komunitatea bai. Bai. Generazio, zuk autokonsumo bezian, horrek instalazio horrek, 5 instalazio horrek, generazio bezala. Tienes 5 instalaciones de generación. Baina, hor ja ez da autokonsumoa, Oso modu desberdinean funtzionetan dago. Hori ba, ez da autokonsumoa. Ekiola zera funtzionetan dauen, badakitzue. Bai, justo. Bueno, ekiola egiten dauena da, hemen gertu, planta bat jartzen daue, baina kazarezen baleo igual funtzionetan dago, Igual. Nozu, bazkidien artien, erosten daue, bere itoketa jakien, instalazio horren partie. Eta zen dozie, zu biozun argintarra horrek sortzen dau. Zu konsumiten dozunean ez. Baina horrek urtien buruz, zu konsumiten dozu etxian 2000 kilobati ordu, plaka horrek zureta 2000 kilobati ordu sortuko daue. Eta diruetan konpensatu dut. Energia balantze bat ikin daue hor. Zakit, esplika honeik zelan fakturetan duzien, baina zakit, elurtzeko moruan esplikoko nazen. Euren fakturan ikin dauena da, zure konsumoa merkatuko presioen kobrau. Sortzen dana merkatuko presioen saldu. Eta sortzen dana 54 euro megabati orduen kobrau. Eta hortik aurrezten dozun edo ez, baina horrez dago autokonsumoik. Zuk eguzki horretan konsumoiten bozu, honen arteko balantzie 0 izango da. Pregunti beste modu da egotu. Peajik eta parte, Zerrok peajik pagaun ditu, igual. Pregunti beste modu da egotu. A ver. Ekiolak horrek dira dena, produzio unida dauka. Zuk, eta komunidade batek, batek bideanean doza 3 olau txiki. Baina autokonsumorako la generazioa. Ez generazioako. Ba, generazioako zenbat handixoa, hobe. Ze bat txikini asko, baina. ez tozu ez erritzen txiki askokin, generazioarako. Esposo, autokontsumo eta okon abantailera, zuk pagetan dozun presioen desagertuken dala. Eta zuk pagetan dozu 0,15, 0,20, 0,12, ez dakize presioetan pagauko zuen. Baina merkatuen pagauko zuena, eguzki ordutan, ez da 10-15 gehi, 2-3 lau.
0,02, 0,03, o 0, o -1. Orduen, ekiolan planteamentua insanien, etzien gaur egungo eguzki ordutako presio altu bezien. Eguzki ordutako presio gaur egun oso bajue da. Orduen, baina eurekin jauena da, honei, energia komunidade edo kooperatiba honei eusteko eta instalazio amortizetako 42-44 euro megabatio ordu pagauen bideu sortzen dan megabatio bakoitzeko. Eta horrekin, eta kontsumitzaileek hori pagau egiten daue. Kontsumitzaileek. Plakan jabiek, bere plakak sortzen daudinagatik pagauen bideu. Lehenengo itxen dozie, pagau sortzen dauena merkatuko presioen. Baina merkatuko presio ez da 44, Normalien bastante gutxi da. Pagetan dozu konsumue dauen presioen. Pagetan dozue sortzen dana dauen presioen. Pagau biozu sortzen danagatik 44, 0,044. Bai o bai. Sortzen danagatik. Eta horrekin aurrez egiten duzuela esaten duzue. Bueno, bai, igual bai. O igual ez. Horregatik, aurrezpena hor gisa da, eta beste udaletxetan eta indituen tratuak ginor da horrek linea hori. Horrek autokonsumo edie, Horrek autokonsumo edie. Edin horrenak tekak autokonsumo edie. Autokonsumo partekatu bakoitzai ditzen dozti energia komunidade. Elkarte bat sortzen daue, udala jartzen dituzte jatuak, herritarrak apunta egiten die, herri txiki-txiki-txikitxuetan ez da hori ezer pagetan, diru laguntza izugarrizak asenzioke bideratzen ditulako horra, eta herrizak espadia hain txikinak, pagau bida hoie, okerrez bana, 150 euro 500 batio bakoitzeko, eta gero hiero, 500 batio bakoitzeko, 9 euro pagau, kuota. Abertzeinak aurrezten dauen 500 batiokin 9 euro hiero. Autokontsumo dokotzuenok, kontu batzuk. 500 batiokin 9 euro, hilabete honenien bez. Oso presio altu badaz, ba igual bai. Baina presio normalekin, 9 euro 500 batiokin aurreztik ez da. Eta aurrezpena saltzen dago barriz. Baina aurrezpena eta negozioe, kasuntan berriz Repsolek, egin horrek. Eta herritarrak apuntan die, udaletxiek gomentzitzen dituelako, Jesus Kriston diru laguntzekin, gratis egin dituelako instalazio danak. Baina, herritarren beharrei erantzun dutze, herritar batzuk balekue da. Batzuk aurreztuko dago, eta beste batzuk, ez da bezara aurreztuko. Horregatik, ez da zure komunia energetiko izena, obaino azaldu dozu ejemplua, hori berez da, partekatu da. Bai, bestik ez da. Ez da komunia, ez dauko zeatik komunia energetiko izan biharri. Bai, garbitu itxen dozu itxuria, baina autokonsumo partekatua da. Eta tajadiatan dau, edin horrek. Eta politikamente, asensio. Eta energia komunide bat eratzi ez da samurre. Eta herritarrentzat, gauza komplikau egiten die. Baina, esaten dut zutena, mundue aldatzen doie. Eta velozie uste dugu, baina askoz beha askarrau. Eta gaur egungo kontsumo danei, energia berriztagarrixekin erantzuteik ez dau. Ez dau. Eta gaur egun fosilek emuten duzko, fosile die, txoiazo, entre comillas, eukidu gana 200 urtien. Azigare barbaride bat, fosiliak eukidu gelako, baina fosiliak ez dugu betirako. Eta fosiliak erraten ezin du jarraitzu oingorren nuen, baritzu zea gabitzen. Fosiliak gutxitzen bidie. Eta fosiliak gutxitzen badie, energia berriztagarrixek ezin dutzi erantzun fosilek emuten duzkun danai. Ezin da. Osa, ez irimo. Osa, dana bete biko zan eolikaz da fotovoltaikaz. Ez da mateixalik hortarako. Ez dau kobreik, ez dau litik, ez dau. Orduan, konsumo murriztin bida. Eta bertako baliebideekin, saiatu erantzuten, norbere konsumuei. Energia komunidadiek hor, zer esan handize daukide. Ibilbide luzeko gauza bada. Ez da, autokonsumo bat ingot izakabo. Energia komunidadiek ez di hortarako. Iritzak ez hortarako izan dira. Modu desberdin baten antolatu, eta beste modu baten gauzak iten azteko.
Eta hortarako gogotsu dauzen den artien, sortzen die, eta jende jaten da animetan, eta gauza gehiago egiten, da egiten. Hernanin bi langile dauki kontrataute, horrexan langileren bat dauki kontrataute, gauzak, beste energiak komunidade gehienak, herritarren artien modu voluntaizuen dalit, baina apurka, proiektuak itzen faten nien, diru sarrera gaixo eukiko itxue, segun plantetan duguena da, hori behin ikustu interesanti dala, proiektu egiten baldin badie, parte hartzen da bienek aurrezu itzen daude diru bat. Baina, energia komunidade gaztu batzu dauko, eta instalazio horrek amortizagun bidie. Orduen, plantetan duguena da, proiektutatik lortzen den aurrezpenen portentai bat, kuota bidez energia komunidadea bueltetia. Amortizetako eta gaztoi aurreitzeko. Zenbat proiektu gehiago eki, orduen diru sarrera gehiago dauko. Eta diru sarrera nahiko dauzenien, norbait kontratatuko daue gauzak gutxi oso kontratetako. Edo lan voluntazio gutxi eukiteko. Eta kooperatiba proposatzean abantaia ondizenetako bada, kooperatibetan dauz derrigorrezko ekarpenak, bazkide itxeko inpindibizun dirue, kasu gehienetan 10 eta 100 euro bitartien jartzen ditue ekarpenak, 10 euro faten die, egoera zaurgarri dauzenen ganak apur bat urbiltzeko eta euren irisgarritasuna kontuan edukitzeko, eta 100 euro faten die, esaten da benak, ostra, hemen kompromiso minimo bihar dau, jendie kooperatiban sartzen da nien. Oien erreko bazkide izeteko 1 euro pagau bidie. Guk uste dugu energia komunidade baterako 1 euro gehiegi dala. Baina erabakilekie herritarrek 100 euro ez 1000 ipintzi be bai. Herritarrek erabakiten dabe. Seguridade beren energia komunidadeena. Eta derrigorrezko diru ekarpenez aparte, dauz borondatezko ekarpenak. Eta borondatezko ekarpenak da norbere diru bat bankuen egon biherrien edozein lekutan egon biherrien energia komunidadein dauena. Energia komunidade diru horreaz ditu proiektuak. Baina diru hori nire izenien dau, bazkideen izenien dau kooperatiban. Kooperatiba lan intzuzuno bakitzu zela dan hori. Eta irabazi asmorik ez daukonez, diru horri etxako interesi jarten. Asko jota, diruan interes, diruan presioa. Asko jota, Más 2, da más 3, da más 5, eta holarruik ez. Irabazi asmori bariko edalako. Eta borondatzu ekarpen horreik, norbere diru edanez, norberak proiektutik faten dalako, edo bierra dokolako diru horrena, kooperatibak amortizatzen dauen inien, tesorerixea rekupera egiten dau, eta diru hori bueltetako kapazidei daukotan, norberak esaten dauen, jarren itxuen 1000 euro horrek, bueltako ez zuen mesedez. Eta bai, betxu, oin igualez, baina urrenko 5 urteetan bueltako zut. Nire diru dalako, bazkidien diru dalako. Eta hori kooperatiban leike, elkarte baten komplikau da. Elkarte baten prestamuak eta papele bastoz begeixau dira. Kooperatibetan hori reglaute dau. Eta hori da, nire ustez, kooperatiba proposatzeko abantaia ondizetako bat. Eta gero, kooperatiban legiek, kooperatiba oso garatute daz. Kooperatiban demokraziana, parte hartziena, eta oso reglaute dau. Elkarte baten gauzapein leizke, txukun, baina elkarte baten leike bai ez demokratikue eta ez parte hartzaile. Kooperatiban hori ezin jain. Orduen, horreatik, gu proposatzen dugu, aktibidade ekonomikoei aurreitzeko kooperatibako beto preparute daz. Bueno. Sortzien barre bilerako prozesuek gaur dana txertatu ditut, Batzutan, goienerreko bazkideok entzun behar izaten dugu. Bai, oso ondo goiener, baino goienerrek nundik hartzen du energia. Makroproiektuetatik eta urrutitik, hau... Garantia de originekin ziurratzen du berriztagarrixe dela, eta saiatzen gare garantia de origen horrek alik eta modu txukunenien sortutako izetie. Baina ezin dut ziurtatu... Hau da, batzutan, goienerreko kideok entzun behar izaten ditugunak, beste gauza batzuk defenditzeko, ez? Eta horrekin lotuta dago, goienerrek ez du sortzen kideok behar deun guztia. Eta nire galdera da, eta hortara jun nahi dut, eta da,
ze zailtasun dauzka Goienerrek sorkuntza proiektuk martxan jartzeko. Bazkidek falta gea, animatuko geanok sorkuntzarako, zeintzuk dira hor dauden trabak edo? Goienerrek, momentu enten, sortzen dau, bere baliabide edienekin, bere Goiener S-kopen eta Nafarkopen eta baliabidiekin, gero bilduko, teneko bosta. 1 gigabatio ordu Goienerrek salero ezten ditu urtian. Baina Goienerren bazkidien artean, 10 gigabatio ordu autokontsumitzen dira. Sortu eta autokontsumitzen dira. Goienerreko bazkidien instalazio fotovoltaikoek direnak, 10 gigabatio ordu, guk ez ditugu kobretan, baina sortu indie eta eura kontsumitu ditue. Goiener baino esanguratsu da, Goienerren bazkidiek egiten da bien lanak. Eta Goiener azkenengo urteetan dabilena da proiektu bila. Gaur bertan, nik bizitxo dut, askoitzin dauen zentral bat, zaletzen dauena, eta azterketa gabetzen, komenijako erostie. Fagoia erosi gauen, 1 kilobatioko hidroelektrika bat, eta fagoiak sortzen dauena, Goienerrentza da. Eta gero argi estenen, ikastetxe batutan jarri dituen plakak, Goienerrek ordain dute, ikastetxeak autokontsumitu egiten dau, baina soberatzen dana, Goienerrentza da. Eta azkenengo urteetan gabiz, proiektu desberdina sustatzen, saiatzen, teiatu bile, hidroelektrika bile, eolikak zepastan da bilen da ikusten eta eolikan bat txukuna izan lehiken edo aztertzen, geure marragorrexek ardu ikitxe, azterketak egiten. Eta azkenengo, oine auzo argi ditzen da proiektu bat, izena jarri dut, baina da argi estenen evoluzio bat ezela. Eta zer da? Topau du, zaiatu gare topetan, baina azkenengo momentuen atzera bota die, teiatu hondi bat daukien enpresak, eta inguruen herritxarra daukienak. Zer da, gu presgaz, gero teiatu jarteko. Goienerrek, ordain dute, plaka jarten dio, enpresa horrek hortik autokontsumitu egiten dau, ingurukuek autokontsumitu egiten daue, baina dana Goienerren egon bidie. Merkaturatzaile Goienerren bidea, tipo ekiola. Eta, zela, Goienerren edan instalazioa, autokontsumitzen dozuena, ez da zero ordaintzeko, da Goienerrek jartzen dauen presioen ordaintzeko. Eta horrek, sorkuntza beste proiektu batzuk izango ziren. Goienerreko bazkide eta bezero bihurtu birri edanak, eta hor gabiz, euki gauen proiektu bat Bizkaiako ikastetxe baten azkenera atzera bota zana, beste enpresa baten Naparruan azkenera atzera bota dana, gabiz, olako egitasmuek asmatzen, topetako sorkuntza proiektu gehiago. Eta hidroelektrikak aztertzen jarraiketan du. Eta eolikatan hor gabiz, geure sukaldeko lanak itxen, eta noibaitera egiten bagare, esango, baina momentuz, ez da inungo akordeik, inokin bez, da zebez, ez garelako, ez dugulako ikusi ezer, oinarte zalekenik, ostra, hau proiektu eolikoa guzta jaku. Oinarte, ez da. Baina, hidroelektrikan, azterketak egiten. Fotovoltaikoetan, teiatu bile, prinsipioz gu lurzorura ez dugu gure fateik. Eta eolikatan begire, aber badauen ezer txukunik. Ez da samurre, baina igual, ingurumeneko azterketa on batek esan lehike, ostra, proiektu honek, ez da kaltea, undixegirik egiten. Edo zerk kalte egiten dago, edo zerk. Hidroelektrikak, eolikak, fotovoltaikak, edo zerk kalte egiten dago. Baina, kaltiek eta ekartzen dauenak, emuten dauenak, balantzi egiten badaue, igual, merezi dago. Eta hidroelektrikak adibidez, martxan da zena dagoeneko dienez, zan du, baina, edo hori edo presak endu. Bai. Ez que aizkilago funtzionetan dago, baina... Mini eolika konektada a red, ez dau funtzionetan dagoenik. Baterixekin baino, aizlau. Aizlautako mini eolikak funtzionetan omen daue. Baina nik ezautzen duten instala horiek, mini eoliketan ibilidienak, zan daue. Sare barik. Txabola bat, o mendixen
Bai, karo. Bai, ze itxura danez, mineolika horreik sarera konezetan dien hortan, eta isebola da aldakor horrekin, sogotu itzen die eta estropak itzen die. Lehenago berondu hau, estropak itzen die. Aldiz, pateixa batekin dauzen nien, kontrola gutxu omen dau, eta horrek hobeto kontzenetan dau. Gugaz kontaktuen Eibarren sortu zen da Portugaleken dauen Roseo enpresiakin, horrek asmatu daue, ondikan nik uste dut ez dagoela jarri martxan, baina asmatu dauen etxien aleruetan, hola buelta egin dauen eolika bat. Eta hor dabitz hori garatzen, eta nunbaitzen jarriko dago martxan. Eta eurekin ikin dagoena da, haize azterketak, honek eolikari buz badakixienez, ez dakit nungo udaletxin ez auskue, haize baliabideen azterketa bat inbidala. Roseo, jarriko zuean, honek eskatu dozku eta jarriko zuean, errotatxo batzuk neurketako. Pero indaben neurtu, eta ikusi. Baina gure ingurune hontan, haize baliabideedaz, eoliko jarri nahi dituen lekuetan. Ze beste danetan, haize baliabide bai, baina oso ratxe hau eta oso haize desorden hau. Eta horrekin, argin jarra datie, oso komplikau da. Oso komplikau da. Eta luzatu gare, Mila esker, oiar. Zergatik. Jo, zue moruko herri batek, errentzia komunitik ondikan ez eukitzia, arregarrixea. Osea, zue daukutzen izaera komunita izua, zapatitzen ma gauza itxendo zuen danok herri hontan. Ez que, zela etzari animo oinarte, oso liotezta zilako beste gauza batzutan pentsau gurot. Baina, ostra, herritar talde bat, beste gauza batzutak apurua libera hau, eta ontara dedikau ezkero atako zuen hola. Antzuela. Kanpora begidez ari, kriston herrixe. Herritar superimplikau ego, zamorro bat ikendu zuen elkarrekin. Eta ez dago zu energia komunidea martxan, me cago en la leche. Ya nos vale. Ba hori, herritar batzuk liberau, eta betxu, menditaldetik kendu, ez dakit nondik kendu, ontada dedika. Eta atako zu aurrea, baina hola. Benetan, Baina, kao, dauzen liauta da zen horrek, gauza morro baten daz liauta, eta ez da bataten ontarako. Jubila batzuk hartu, eta. Ez dako dudaik. Zortarako kapazide gutula sobrau, baina. Antzulan posible izango litzake leku babilau lakak ipintzeko eta gero hortik zabaldu herrira. Hori klaro dala posible, baina ikusi bizu hori dan benetan behar dozuena. Nik zinez ez esan hori dala behar dozuena, biomasa mordoba daukotzue. Eta bero bihar mordoba bai. Zuek, aramaixok adibidez, oso egitzaz no politxo ikizagoen, da atzea botazan ez zegoelako diru laguntza nahiko lortu. Baina bigarren takada baten, saiatu bide barriro. Berosare bat, herrirako. Aramaixo dago biomasa mordo bat. Eta araban dauenez, igual, ez dakit dana publiko izango da, baina itxuraz, bertako baliabide biomasikuekin, bertako biomasa kaldara horri emuteko beste, baina bastante gehiago dugu. Kaldara bat. Eta zibidi hori, lehen zan, Ibarran gure da danen dako. Udalak esan da, bueno, hasi gaitxe zen, frontoia, eskola, eta kulturetxientzat, berosare bat itzen, gaindimentsionamentu posible batekin. Hasiko gare, kaldaratxo batekin, baina aldamenin beste bat eukial izango dauena. Eta zelan frontoiek ikastetxi eta kulturetxi oso gertu da zen, berosarie zamurrileiken zerbait da. Eta hortik, abiatu, eta gero, hor, frontoie ikastetxi eta kulturetxiek daukie bero bierra, ordu bakin batzutan. Baina beste ordu baten, gabetan adibidez, sobra dauki, eta herritarrek gabez bidauie. Bueno, galdara horrekin berakin, galdara gehiago barik, berosari egin ja, kali jaso eta turbu botata, herritarrei bemulek iso. Eta nahikue ez daukini, beste galdara bat ipiniko dago, eta bertako biomasakin horre erantzulek iso. Eta horrek bai burutzen dagoela ekonomia mordoba. Diru mordoba doi kanpora,
eta diru mordo hori bertan gehatuz. Horrek, kriston potentziala dauko, tantzulan bebai. Baina Europak ez da hori murriztu dira, biomasa eta... Hori da, zela da, aerotermiak eta Iberdrola moduko jendiak sustatu nahi dauen kontu bat. Baina biomasa berriztagarri da modu jasangarri baten basotik ata eskero. Matarrazakin eta ez, baina basotik ataleik egozak modu jasangarri zen. Eta hori berriztagarri da. Bai, baina... Oin bihazteo, bai. Baina hori da lobby jenda bitzela, baina Iberdrola moduko jendiantako jendiak bultzatzen dagoen kontu dut. Baina ez, hori Europak ezin dagoen. Europak daukon biomasa da nahi ez ez esan bitzo? Azto geixea bada. Edo zure epatu duzu erabiltzearen indarra eta energia eta zer. Hemen gertatzen da, ari zaigura da, makroproiektuen kontra kriston energia gaztatzen ari da, igual surte por batekin aramaixoko imozezu, pasoko jakie. De repente ez dagoela proiektuek eta jende guzti hori, a ber... Hola izango alda. Esan dira nahi doan, alde batetik, komunidad energetikoa sortu bida, eta kriston lana dauka, eta luzeako lana da, eta hori uste dugu indarra dagoela, bestetik, beste... Bai. Horrek, bai dira egurra eta egurra ematen, eta inoiz bade egurra egiten, horbe, bai daukau. Bai. Kontzientzia badaukotzu, hori faltagatzuna da, batzuk liberau da, horta dedikau. Animo. Zertarako badeitu, aldo buena ingou. Eta udalien kainez hartzen mozu, eta udala animetan bada, horre kontu badau, baina lan gehiago ginen etorri gaitzezke. Ez dela, ez ditaldien bat edo, baina... Bai, nintzen enterau. Ez da, ondala, egin konturte. Oino alakuek geixeu sustatuko die. Ze, buru jabetza bidien, de cajón. Bai, daude rekurso danak aprobetxatu beharko die. Eta gero borrizketa. Hala ere, tarteko gauza batzuk ari nintzen pentsatzen. Ez dakit nintzen akordatzen herritan, baina hor udal eraikin batean plaka mordoskia jarri zian, eta gizarte zerbitzuetatik zaurgarritasun egoeran ziren familiak edo pertsonak identifikatuak ziren, eta hor ez dakit zer formula den, Elgetan indau edo. Bai. Dena delakoa, Hor energia komide bierrik ez dau. Elgetan intzau inolan. Ados, ez nintzen akordatzen, baina eta nik uste hor bide hortan badaudela erdibideko formula batzuk eta agian momentu honetan herritarrok, Fernandok esaten zuen bezala, beste erantzukizun batzuetan gabiltzala, baina udalak ez dakit, udal batek asmo baldin badauke bere teilatuetan zer egiteko, nunbait alde sozialetik mugitzeko ere aukera egon daitekela. Bai.